aurrera eraman asmo guztiak orain da. Finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardurak izaten dira. Orain unote da gozatzeko aukera, da bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa ustezu, egin beharrak ahaztu, egin txazu guztokoena. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztia. Ez utzi edonorren be, erabakia zure esku daude. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztia. Ez utzi edonorren be, erabakia zure esku daude. Ikasketak ongi amaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu. Baina ez gara robotak aurretik programatu ataskatasunare behar dugu. Orain unote da gozatzeko aukera, da bizitza bizitzeko zoramena. Gerokoa ustezu, egin beharrak ahaztu, egin txazu guztokoena. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztia. Ez utzi edonorren be, erabakia zure esku daude. Orain da zure garaia,
Categoría senior. Gonbidatu moduan ikusia taldeko Elena Zurte. Oral, conjunto Benjamín. Res, Ainara Ariazu.
Oran Eider Larrañaga, Gipuzkoako txapeldunordea. Prest, Conjunto Benjamín. Oran Conjunto Aldi, Prest
Ainhoa Arambate.
Miguel Suárez. 3, Lucía López.
Antonio Javier Benjamín. 3, Ollane Gran.
Aurán y Lucía López, tres conjunto escénico.
Gimnasta, despide la conferencia. Irati Urbieta, Ayala Erazu, Yara Ibarria, Ayora Lazcano, Kiara Pozo, María Juaristi, Ciara Iraola, Amaya Zurupe, Mare Ibarria, Noa Navarri, Naroa Artete, Yanire Campos, Azteko, entrenatzaileei eskerrak emateko puntu osoan egurako lanagatik, bizita lotez urte legera favorez. Gimnasta José Favorez.